gaixo lagortinak, pozik etorri bera, etxetik jakina, erriko jende apala, ruterok tarinak. Denok batera ezanez, Bizka Katalunia. Gatzo zionetan, etxean geratzeko, arrazoiak batzian. Arrazoiak batzian, asko eta asko, desarmea Baionan, garai berria zo, eta korrika Iruñan, tipika paiteko. Eta korrika Iruñan, tipika paiteko. Badugu elkarlaina, elburu berezi bat, lortu behar deguna. Bezarkarak emanez, pasako deguna. Debata Reus artean, bina nahitasuna. Debata Reus artean.